Fly Airways. Ongi etorriak Larraulgoko bertso udalekuen laburpen bideora. Oso garrantzitsua da arreta jartzea. Errutinaren larrialdi ebakuazioa egin behar izanez gero, jarraitu bideoa ikusten. Segurtasun uhala lotuta egon behar da, baldin eta emozionalki bideoak behar baino gehiago eragingo badizu. Eskerrik asko zure arretagatik eta hegaldi zoriontsua izan. Azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, mundua den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, Akeria Maider Altuna zen. ez arritu aldatzen banaiz. Eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea aldatu egiten du maiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Gau ez aldatzen da aldez, euskiaren sarea, uda berrian soinekoz, aldatzen da landarea, piztiak iak jezeta, ama mazarrak bisaiz, dena aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Urdea ez da aldatzen, ez zergatik nire grina, nire herriaren memoria, nire jendearen mina. Bat aldatu zenak bihar, aldatzen segi bezala, baraje urrunotan ni aldatu naizen bezala. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Oh, Lurralde Fly